Liberiako bandera duen Tokonao itsasontziak edukiontzi bat galdu eta zeramatzan plastikozko pinportak Galiziako kostaldera iritsi zirenean, arreta guztia itsasoko plastiko kutsadurara joan zitzaigun. Are gehiago, kontuan izan da tamainagatik plastikozko ale txiki horiek kate trofikora pasa daitezkela. Euskal kostaldeko hondartzetan egindako laginketek ez dute plastiko isurketaren arrastorik aurkitu, alabaina jatorri ezezaguneko plastikozko aleak aurkitu dituzte hondartzetan. Ez da, harritzekoa, Europako Batasunaren datuen arabera, urtero 180.000 tona plastikozko ale galtzen dira Europan bakarrik. Ekoizpen prozesuetan eta garraioan galtzen dira, eta Tokonaoren istripuaren ostean, Europako Parlamentuak horien isurketak murrizteko araudi berria eztabaidatu du. Proposatutako irtenbidetako batzuk dira, pinportak garraiatzeko ontzi sendoagoak erabiltzea, eta ekoizelek galerak murrizteko neurriak hartzea. Pinportak material plastikoak egiteko erabiltzen dira. Beraz lehen gaia dira, eta itsasoa da galdutako tonak batzen dituen azken biltegia. Ozeanoek irensten dituzte lurrean zein itsasoan galtzen diren materialak. Ondo kudeatzen ez den zabor gehiena itsasora iristen da modu batera edo bestera, eta planeta osoko itsasondoetan metatutako materialaren 80% plastikoa da. Pinporta hauek izebergaren punta baino ez dira. Plastiko ale hauek aitzakia edo abiapuntu hartuta itsasoan dagoen plastikozko zaborrari buruz hitz egingo dugu. Gaur nondik datorren eta nora doan, zer eragin duen gure osasunean eta baita irtenbidez ere. Por cierto, badakizue ale hauei itsas lamien malko ere deitzen zaiela, esanguratsua, ezta? Has gaitezen. Bizkaiko golkoan plastikoaren arazoa ez da berria. Hondartza, itsasertz zein labarren artean, plastiko hondakinak maiz aurkitzen dira. Arazoaren dimentsioa ezagutzeko helburuarekin, duela 17 urte, hainbat eragilek Life Lema izeneko ikerketa egitasmoa abian jarri zuten. Eta aurkitutakoak harridura eta kezka sortu zuen. Bizkaiko golkoan plastikoaren kontzentrazioa Mediterraneo itsasoan dagoenaren parekoa da. Plastiko kutsadura oso handia da, eta hala adierazten dute datuek. Kopuruak oso antzekoa dire. Larritzen gaituna da, azkenan Mediterranean oso itsaso itxia dela, herrialde ezberdina daude, kudeaketa plan ezberdina dituzte, turismo asko dago, eta beraien zaborra sortzeko joera hori handiagoa da.
eta harritu ziguna da ikustea hemen bertan arazoa antzekoa dakagula, eta ez da guk hori dena sortzen dugula, baizik eta baita ere kanpotik iristen zaigula. Beraz, hemen bertan dakagun arazoa da. Uraren azidotasuna, habitaten suntsipena, temperaturaren igoera edota baliabideen gehiegizko ustiapena dira, ozeanoek jasaten dituzten arazo larriak, eta plastiko pilaketarena zerrendari gehitu behar zaion beste bat da. Plastiko hondakinen problema kronikoa da. Bizkaiko golkoan duela ia 2 hamarkadatik ona egiten diren azterketetan, zabor kopuru berdintsuak aurkitzen dituzte, eta ikertzaileek ez dute aldaketarik sumatu, ez hoberako, ez txarrerako. Teknopolisek orain dela urte batzuk eman zuen arazoaren berri. Plastiko bat. Hasi gara ikusten, botila bat. Oiane Cabezasek begia zailduta du. Agertu orduko ikusi du ur gainean zaborra. Aquí, hay más, mira, hay más. Plastikozko ontziak dira nagusi, baina hondakin arrastoa sareek eta bestelakoek ere osatzen dute. Hay más. Aquí viene otro, Está entre aguas. ¡Ay! ¡Has pasado! Plastiko kontzentrazioa aztertu ez ezik, haren monitorizazioa ere egiten da. Helburua da zikinkeria non pilatzen den jakitea. Lan horiek BRTA ikerketa aliantzako kide den Azti zentroan egiten dituzte. Monitorizazio lanak simulazioekin osatzen dira. Tokonau ontziak istripua izan zuenetik egunero egiten dituzte plastikozko aleak non agertuko. Gu baldin badakigu isurketa zein datetan eta zeitokitan eman den, guk hori simulatu dezakegu, esan dezakegu, simulazioaren hasiera izango da puntu horretan, data horretan, bestalde dauzkagun korronten informazioi esker, kalkulatu dezakegu zein izango den anbotatzen ditugun partikulen ibilbidea. Eta kasu honetan, peletak simulatzen ibili gera, baina, pasiboki itsasoan dagoen beste zer ere simulatu dezakegu. Itsasora atera eta bertatik bertara egindako behaketak eta laginketak instrumentu ezberdinek ematen dituzten datuekin osatzen dituzte. Aztiren itsas behatokiaren baliabideen artean, ibilgailu autonomoak daude. 1000 metroko sakonerara iritsi daitezke, datuak denbora errealean ematen dituzte eta esploratzeko zailak diren txokoak ikertzeko aukera ematen dute. Oso aparatu interesgarria da, eta hau da, bi dauzkagu, eta hemen dabiz probak egiten, zatik gutxi barru uretara botako dugu haietako bat. Hemen aurreko partean sentsorika daka, parametro ezberdinak neurtzeko, eta gero barnean bateriak eta pixua alde batetik bestera eramateko instrumentazioa. Zaborraren jarraipena egiteko, beste honako tresnauek ere erabiltzen dira. Mareografoak, maiztasuna handiko radarra eta jito buiak. Bui hauek ur-masen mugimenduei buruzko informazioa ematen dute, eta hondakinen jarraipena egiteko aukera ematen dute. Uretan jartzen dugu, posizio ematen digu €1, edo ia €1, eta zabor pilaketatik ikusten dugunean, ara botatzen dugu zabor horren jarraipena egiteko, baina hortik aurrera zaborra jarraitu ondoren, uretan jarraitzen baldin badugu eta informazio gehiago ematen baldin badugu, fizikaria bezala pozik gaude, zatik patroi eta korronteak nolakoak diren jakiteko informazio gehiago lortzen dugu. Orduan uretan uzten dugu, kostaldera iritsi arte. Beaketa, simulazio eta ereduekin, zientzialariek ur-masen mugimenduari buruzko patroiak egin dituzte. Hau da, uraren mugimenduaren joerak identifikatu dituzte. Urtetan zehar patroiek identifikatzen jungera, eta adibidez, oso tipikoa den patroia daukagu orain, neguan ematen dena, eta hau Galiziatik gure kostaldera datorren korrontea da, kostaldariko paralelo datorrena, eta gero gure gana iristan, normalean iparralderuz da Frantziako kostaldean parean. Patroiak osatzerakoan zenbait faktore hartu behar dira kontuan. Adibidez, itsasazaleko korronteetan haizeak eragin handia duela, edo kostaldera hurbildua hala, marea eta olatuek eragindako itsas lasterrak daudela.
Gainera, ikertzaileek egitura eta prozesu ozeaniko berezi batzuk identifikatu bituzte. Hala nola zurrunbiloak eta zonalde frontalak izeneko eremuak. Gazitasun eta dentsitate desberdineko urmasen arteko mugak dira horiek. Eta hain zuzen ere, plastikoa hortxe metatzen da. Hor, pilatu egiten dire. Olako erreka batzuk sortzen dire, non bai zaborra, non baita biota ezberdinak eta bizitza ezberdinak pilatu egiten da. Eta egia da, pilaketa horreri esker jasotzeko ahalmena handitu egiten da. Hemen dena itsasokoa da, baina gauza pila bat gehiago aurkitzen ditugu bai. Txikitik hasiko gera eta gero handik gora joango dire. Hauek mikroplastikoa dire, 5 milimetro baino txikiagoak direnak. Koloreka sailkatzen dugu, formaka sailkatzen dugu, eta azkenan banan-banan kontatu egiten dugu, jakiteko zenbat dauden kilometro karratuko. Kasu honetan peleta dire, autoko nao ontzikoa da, eta ikusten dugun bezala asko txuri-txuria da, oso denbora gutxi pasadulako itsasoan, zenbat eta denbora gehiago pasa, txuri hori marroixka bihurtzen da. Hau adibidez, gure kostaldetako hondartza batetan, Gipuzkoako hondartza batetan aurkitu dezakeguna da. Hemen adibidez, bai ikusi dezakegu exfolianteetatik edo dentifirkoetatik eta bertan gehitzen den mikroplastikoa nolakoa den. Tamaina askoz ere txikiagoa da, baina bertan plastikoa gehitzen zaio edo orain debekatua dago, baina gehitzen zitzaion bere akzio hori egiteko. Hau dire nano edo mikroplastikoak, hau egia mesoplastikoak dire, azkenan tamainan pixka da handiagoak dire, eta 2 zentimetro terdiko, eta 5 milimetro bitarte horretakoa dire. Iturria zein den ez dakigu, azkenan oso higatuak daude, txikituak daude, eta azkenan egiten duguna da kontatu zenbat dauden, kolorea eta forma, besterik ez. Kasu honetan ja makrora pasatzen gara, eta hemen mota ezberdinetako gauza ditugu, bai txupatxuz odiak edo belarretako oditxo horiek, depuradoretan erabiltzen diren bolak, gauza sanitarioak ere bai, gauza asko, ez da, hemen baita ikusten dugu arrantza sektorearekin eta akukulturarekin erlazionatutako produktuak, ariak, arrantzasareak. Eta bestaldetikan ditugu beste motatako plastiko batzuk ere bai, adibidez hau da lehen hitz egin dugun bezala latak biltzeko eta paka egiteko erabiltzen den plastikotxoa dire, ekiditea da, plastikonen erabilera ekiditea da helburu. Hau dena plastikoa da, baita beira aurkitzen dugu, latak aurkitzen ditugu ere bai, metala aurkitzen dugu, hemen lagin bat besterik ez da, eta hemen bertan plastikoa jarri dut, baina azkenean denetari dakagu. Plastikoa itsasoan ez da modu homogeneoan banatzen. Hala, Bizkaiko golkoaren ekialdean, hau da, Euskal kostaldearen parean, mendebaldean baino gehiago pilatzen da. Eta Lapurdi parean, Bizkaiko eta Gipuzkoako uretan baino zabor plastiko gehiago dago. Gertatzen dena da, ez dakigula pilaketa horiek noiz gertatzen diren eta zegartik gertatzen diren, prozesu fisiko ezberdinak sortzen dituztelako, ezta? Eta orduan, komunitate zientifikoa hortan gabiltza, hori dena aztertzen eta ikusten zerbait aurre ikusi daiteken. Bai sateliteko imaginak kontutan izan da, edo baita ere prozesu ezberdinak aztertuta. Plastiko hondakinen arazoari aurre egiteko neurri ekonomikoak, politikoak zein hezkuntza alorrekoak hartu behar dira. Material gutxiago erabili behar da, eta jakina alde neurrian jaso eta ezagutzan sakondu. Urazalen dauden pilaketa erreka horiek edo horietako zonalde horietan, urazal orokorrean duguna baino 10.000 aldiz gehiago pilatzen da. Horregatik erreka horiek bai monitorizatzen eta ikustean nun pilatzen diren eta segatik pilatzen den hor garrantzia handia du. Zaborraren garraioan eta pilaketetan, ozeanoaren zirkulazioak duen eragina aztertzeko helburuarekin, ikerketa proiektu koordinatu berri bat abian jarri dute. 3 zentrok parte hartzen dute, eta ikerketa eremua Mediterraneo mendebaldea eta gure itsasoa dira.
Hau da, plastiko kutsadura handia jasaten duten eskualdeak. Plastiko hori ur zutabe guztian dago, baina gehiena ondoratuta. Behar bada horregatik, herritarren gehiengoak ez du arazoaren kontzientziarik, ez dagoelako begibistan. Ikusi dugun bezala, itsas azalean ikusten den plastikoa, gure itsaso eta ozeanoetan metatzen den zabor guztiaren zati txiki bat besterik ez da. Itsasoko zaboraren zati bat baino ez dugu ikusten, baina zabor hori dagoen guztiaren 1% baino ez da. Gainerako zaborra normalean itsaso ondora doa. Itsasondoko plastiko hori degradatu, disolbatu eta kutsakorrago bihurtu aurretik biltzea da zenbait ekimenen helburua. Ondoan dauden itsasondakin horiek kentzeko, kableen robotika teknologian oinarritutako garbiketa plataforma robotiko bat garatu dugu. Robot berezi bada. Haren kokapena 8 kableren bidez kontrolatzen dugu. Kableen luzera modu sinkronizatuan kontrolatzen dugu eta horren bidez gai gara robotaren burua interesatzen zaigun posizioan kokatzeko. Tamaina handiko materialak biltzeko diseinatutako plataforma robotiko flotatzaile hau hainbat piezaz osatua dago. Erdian buru bat du, urperatzen den zati bakarra. Kableen bidez kontrolatutako buru horrek, atzapar hidrauliko bat eta objektu txikiagoak jasotzeko xurgatze sistema bat ditu. Teknaliak 15 urte baino gehiago daramatza kableen robotikan lanean, baina industria arloan, sektore eolikoan, aeronautikoan eta logistikoan besteak beste. Itsas ingurunerako jauzia erronka handia izan da. Urazpian ematen diren baldintzak korronteen arabera aldatzen dira. Guk ikusten baditu korronteak handiegia izaten badira, ezin dugu plataformaren orientazioa eta kokapena ziurtatu leku guztietan. Eta hemen ikus dezakeguna da nola gure lan espazioa murrizten den korronteak handitzen badira edo olatu handiegiak jasan behar izaten baditugu. Robotak 20 metrorainoko sakoneran lan egin dezake eta Venezian eta itsaso Adriatikoan probatu dute emaitza honekin. Horrela funtzionatzen du. Plano batimetrikoen bidez zaborra dagoen eremua detektatzen da. Behin gunea zehaztuta, atoiontzi baten bidez plataforma robotikoa garbitu beharreko eremuaren gainean jartzen da. Burua murgildu eta dena prest dago zaborrak biltzen hasteko. Ikusmen artifizialeko sentsoreek itsasoko zaborra identifikatzen laguntzen dute gaikako bilketa erraztuz. Robota gai da 130 kilo zabor edo plastiko biltzeko urperatzen den bakoitzean. Plataforma robotikoak behar bezala funtziona dezan, gutxienez 3 pertsona behar dira. Itsasoan aditua den pertsona bat behar dugu, itsasontzia maneiatuko duena. Baita ere, beste pertsona bat behar dugu, robota irratia aginte batekin erabiliko duena. Eta 3. pertsona bat behar dugu kontrol kabinaren barruan. Pertsona horrek ikusmen kameren irudiak eta plataforman sartuta ditugun balio guztiak ikusten ditu. Orain arte, itsasondoan zaborra biltzeko metodo eraginkor bakarretako bat urpekariak erabiltzea izan da. Robot eta rover txikiak ere badaude, baina normalean ez dute karga ahalmen handirik eta hauskorrak dira, edo itsasondoko ekosistema hondatzen dute. Uretatik kanpo lan egitera ohituta, diseinu mekanikoko ikertzaileek zenbait erronkari aurre egin behar izan diete,
ala nola korrosioari edo mareen indarrari. Kontuan hartu beharra dago, hor daukagun ura gazia dela, orduan materiale guztiak, tratamentuak eta bar egon bar dute pentsatuak hori biziraupena izan bar duela ahalik eta luzeena. Gure sistemak ere ez dugu nahi ura kutsatzea, orduan kontuan hartu dugu rodamentuak, grasak eta horrelako elementu guztiak jasangarriak izan daitezen, ez? Robotaren diseinua eta fabrikazioa Europako funtsei esker egin da. Baliozkotuta, plataformaren arduradunek etorkizun ona iragartzen diote. Aeronautikan, elikagaien ekoizpenean edota osasungintzan, plastikoa ia edozertarako erabiltzen da. Bere izaera malgu eta anitzari esker, bere erabilera zabala da, eta Gaikerren propietate horiek aztertzen dituzte. Materialen laborategian industriarako lan egin ohi dute. Fabrikatzaileek ekoizten dituzten materialen ezaugarri fisiko, kimiko edo mekanikoak ezagutu nahi izaten dituzte. Azken asteetan ezohiko enkargu bat jaso dute. Tokonaoren isuriko plastiko aleak eta Bizkaiko hondartzetan aurkitutakoak aztertu dituzte. Egiaztatu ahal izan dugu benetan ez direla berdinak. Oinarrizko polimero bera dute, baina gainerako konposizioa ez da berdina. Ez kolorea, ez forma, ez jasotako aleen homogeneotasuna. Horregatik baztertu da gauza bera izatea. Haien analisien bidez jakinda, pinportak polietilenozkoak direla, merkatuko polimero ohikoenetako eta inerteetako bat. Portugalgo uretan izandako isurketako aleek gainera gehigarri bat dute. Bizkaian aurkitutakoekin horrek desberdintzen ditu, eta beraz jatorri desberdinekoak direla ondorioztatu da. Plastikoei gehigarriak gehitzen zaizkie propietate jakin bat emateko. Erradiazio ultramoretik babesteko izan daiteke, baina beste gehigarri batzuk ere erabiltzen dira prozesua hobetzeko edo beste propietate bat emateko. Normalean, plastikoak produktu batzuekin formulatzen dira. Gehigarri horiek handitzen dute plastikoen toxikotasuna. Gaikerren bioteknologia laborategian mikroplastikoek giza osasunean izan ditzaketen ondorio toxikoak ikertzen dituzte. 5 milimetro baino tamaina txikiagoko plastikoei mikroplastiko deitzen zaie. Batzuk industria aplikazioetarako sintetizatzen badira ere, ala nola pinturetarako, gehienak plastiko handiagoen deskonposatzearen ondorio dira, eta haiek inguratuta bizi gara. Plastiko handienen degradazioaren ondoriozko mikroplastikoak denean daude, itsasoan, ibaietan, airean eta elikagaietan. Plastics Fate proiektu Europarrean parte hartzen du Gaikerrek, eta mikroplastikoek eta nanoplastikoek giza osasunean duten eragina ulertzea dute helburu. Izan ere, zenbat eta txikiagoak izan, orduan eta errazago sartzen dira izaki bizidunen organismoan, eta oso gutxi ikertu da hortaz. Mikroplastikoek ingurunean duten eraginari buruz ezer gutxi dakigu, eta nanoplastikoei buruz are gutxiago. Mikroplastikoen ugaritasuna, osaera eta tamaina kezkagarriak dira. Botilako uretan, eztitan, haragitan, itsaskietan eta arrainetan aurkitu dira. Gaikerren urdail esteetako sisteman duten eragina ikertzen ari dira, giza organismoan sartzeko bide nagusian alegia. Oraindik goizta arriskua zehazteko, naiz eta hasierako emaitzek ez duten oso toxikotasun handia erakusten.
Ikusten duguna da mikroplastikoek eta nanoplastikoek bere horretan ez dutela gehiegizko toxikotasunik. Ez dira ingurunean ditugun beste kutsatzaile kimiko batzuk bezain toxikoak, baina eragina izan dezake mikroplastiko horiek xurgatuta daramatenaren toxikotasunak, eta baita mikroplastikoen osaerak ere. Mikroplastiko horietako askok gehigarriak dituzte, eta gehigarri horiek askatu egin daitezke, eta kimiko horiek eragin toxiko nabarmena dute. Laborategiko saiakuntzek erakusten dutenez, mikroplastikoak bakterioek edo beste mikroorganismo patogeno batzuek koloniza ditzakete, eta beraz, izaki bizidunentzako gaixotasun bektoriak izan daitezke. Mikroplastiko irudiek erakusten duten nola sortzen diren biofilmak mikroplastikoen gainean, eta nola zabaltzen eta handitzen den bakterio karga. Joan den mendeko 50 hamarkadatik plastikoekin bizi gara, eta beraz mikroplastikoekin lotutako arrisku akuturik ez dagoela esan daiteke. Abian diren ikerketek ondorio kronikorik baote duten argitu nahi dute. Itsasoko plastikoa ingurumen arazo larria da mundu osoan. Horrela erakusten digu errealitateak eta ikerketetan jasotako datuek. Arazoa globala da. Plastikoaren biziziklo osoa kontuan izan ezkero bakarrik konpondu daitekena. Hala ere, bada aurreko urratsik. Gizarte gisa, lehenik eta behin kontzientzia hartu behar dugu. Ura ezinbesteko baliabidea dela eta zikintzen ari garela. Guretzako konponbide, lehenengo konponbidea da zaborra sortzea. Azkenan prebentzio horretan lan egitea. Guretzako konponbidea da saiatzea arrantza sektoreak kutsadurari hori ez sortzea. Adibidez, arrantza sare mota ezberdinak sortuaz. Plastikoak eragindako kutsaduraren krisia kudeaketa txarrak eragindu. Izan ere, plastikoa oso material erabilgarria eta merkea da. Gaur egun ezin dugu gure bizitza plastikorik gabe imaginatu. Baina haren iraunkortasunak eta erresistentziak gure kontra jokatu du. Antza, ez gara konturatu ekoitzi ditugun plastiko tona horiek guztiek ingurumenean metatuta bukatuko zutenik. Arazoaren larriaz jabetzeak, konponbideak bilatzeko bidean lagunduko aldu. Ekonomia zirkularren ebailan handia egiten ari da Euskal Herrin mailan. Polimero ezberdinak sortuaz, edo polimero plastikoa beharrean beste material organikoak erabilita produktu ezberdinak sortzeko. Horren guztiaren alde ona da, orain tentu handiagoz begiratzen diogula mikroplastikoen gaiari. Komunitate zientifikoa lanean dabil, aurrean duguna ikertzen eta ebaluatzen. Ez da gauza berria, plastiko artean bizi gara, eta beraz, eragin toxiko handia eta nabarmena balu, ezaguna izango litzateke. Espero da, 2024 urtean, ekonomia zirkularra eta birziklapen aurreratua industria plastikoaren funtsezko elementu bihurtzea. Horretan lagundu nahi du adibidez, Europar Batasuneko Europako Itun Berdeak. Estrategia horren helburuetako baten da, 2030erako bilgarri plastikoen hondakinak 150 murriztea. Bioplastiko edota plastiko biodegradagarrien kopurua handitzeak ere adierazten du, gizartea gero eta kontzienteagoa dela, hondakin plastikoak murrizteko konponbideak bilatu behar direla.